Bukaera emateko, 6. mailakoak bi kanta abestuko dizkigute. Hona hemen 6. maila. Baina bizitza aintzulea da eta Egoa eskolatik kanpo urtetan bagoaz ondo ikastera Egoa zenaten ribu baina jabeata ez dizut gora Baina horrengoa besteak hemen utzita joan behar gara penaz ezin dut jasan Gutak zeran eta ezin dut jasan Gutatu dugu bada garaia gagoaz denok Baizetan asko idaztera Ondo pasatzea Baina momentu horiek ezin berritu Beste eskolara joan behar dugu eta Egoa eskolatik kanpo urtetan bagoaz ondo ikastera Egoa Benetan diru baina joan beharra ikizun zora Baina retuak behar, beste agirren utzita joan behar gara ezin dut jasan Beste eskola batera, unarran azuta joan behar dira eta ezin dut jasan